dut, gehio dala, gizarten momentu hortan ze gertatzen nahi dan, ba hoi azalduko da gehietan. Gizartea eta taldeak no, taldea nork osatzen dugun ere horre, hortan zer ikusia badu. Azkenean diferentia da talde osatzen dugunak ere zer garen edo zertan parte hartzen dugun, kartzen ditugun gaiak ere haunitzetan izaten dire gure ingurukoak. Bai, osea, amak tarteko duzenien, seme alaben gaizek agertzen die, bat emat aikik egin badabe, aikik egin badabenak, bat langabezi dira doi, langabeziko egin zenien, ezin jogu despegau gure kontzientzi zie... Eta gure bizi modue eta dena... Oi, gero argi dau, hori ekibiteko egin diela tematikak eta ordenak eta bateko eta besteko horekak eta ze bestela izango litzak ez madre bat. Bako txabakarrik bere bizipenetik eta bere impulsuetatik ekarreko bagendu, ez? Kasko gara hori, ez? Hortako gara, amalau talden, ez? Hori da. Guk horeka bilatu behar deus aion zehar. Eta zortziko ondin hiru gaiek pues, planteamentu aldetik antzeko gizan behar du eta saio osoke horreka bat euki behar du eta ez saio batek bakarrik faseko saio guztik ebai nola bai horrekatu izan behar du gaiena orduan bagai guztik sorpresan harrapatzeko jartza oso zaila da orduan nik uste dut behala ebitatzea horako gozak dena jolako jartzea baino sakrifikatu gaiek bai ba, gai batzukin gertatzen zaio pues, kendu inberdia txapelketan markon barrun garelako edo beste batzuen ba, gai hau oso ona da baino eskolartekoa da edo hau ba, oso bizkaitarra da, edo hau ez dakiz zer, solako gauza kontutan hartzen dira. Bai, baina bat intuitibue da, eh? Iritzat asko intuizinoz egin duzu, eta askotan igual erratu bingo zara, eh? Zango da, askotan igual esaten duzu, hau plazarako, edo hau urrinegi geldiuko jaki, eta gara igual harritu egin zeinke, egun baten hain konbentziute, edo hain taldien hain besteko arrakastiok inestagen gehiago tipinite, edo norabidi hartute, baina hombre, egize da Euskal Herren zabizene, zazpi provintziri begire zabizela. Eta jente asko, eta bertzokera asko, eta gero txapelketa badala. Osa, jokatzen dala ez bakarrik ondo edo txartu urteti, osa, hor personazu bihar pilo bat egin jabe, eta guk horren erantzukizun egin zetez, zentzunena, euki bihu, toketa jaku. Bai, bueno, horrekatik egiten dugu faseka, normalen faseka antolatzen ditugu gaiek, nahiz eta gero astez-aste errepasatzen ditugu, lehenengo faseko gaien horreka bilatzeko, ba ez dakit, kartzelako gaiek, ba sei saio die lehenengo faseko korrezpana, bueno, ba sei kartzelako gaiek alkarren ondon jarri eta gutxi gora bera itxura antzekoa hartzen diogu, bai, bueno, ba aurrea, baten bateko hor desenkajatu egiten dugu, ba ezin dugu jarri. Holako zentzu hortan gaiek sakrifikatzen ditugu, bai. Edo batzutan ez ezu gai ekentzen, egiten dezuna da, pues, redakzioa pixkat moldatu antzekotasun handigoa izan dezaten. Prestatzen ditugu nien, pentsatzen dugu oreka bat aurkitu dugula eta horregatik jartzen dugu, baino erratu ere erratzen. Ba, eta lehen aipatut gainera puntuena, eta hori askotan bai. Kritikoetan izin dago. Eko, zer da puntuen bat, ez? Nik etxaten sobra irutuko zerrenda bat ingo bale unonok zeintzu diesan oin jarri-garriak eta zeintzuk, ez? Ez gero askotan gertatzen claro. Da, bertxulari bat entzat zaila dan gai ez bat entzat ez da. Zer landu dauen, bebai, eh? Estilo desberdintasun asko dare, gustoke bai, entzulen arten daren bezala bertxulari arten da dare. Da batzu puntu erantzunetan finek bie berez, edo ez? Gaitasun hori deke berez, ez dut gitxi hau. Puntutan igual sartzen alduzu azken astean gertatu dena edo... Eta bertzela, bai, izaten da gaurkotasuna, baino atemporalak direnak ere badaude. Nik uste denetik daura, eske gaurkotasuna, azken momentuekoa ez noski, ba, normalen aste azkenetan itxita utzen dizten ditugulako gaiek, eta larun bat eta igan den dielako saio, baina, bueno, gertatu izan da gaurkotasuneko gaiek sartzea, eta beste batzuk, ba, guain dela lau urte jarri zeizkenak, eta segura esko mundi lau urte ere jarri leizkenak. Bueno, ireki itxi ere nahiko relatiboa irutze zaidala, baina gai bakarka norbaiti jartzea, baina ireki dugu jartzea jau normalen, ba, sei bertxolari dazkeulako kantatzen, gai oso estue jarri ezkeo, publikontzat sei histori antzeko entzuteko arriskue daulako. Eta hoi ebitatu nahi dugu kartzelan. Gero betiko ez da bai dira, eh? Nik uste torti dira, eh? Eta jentaz gozatzen dago, igual ireki egizek esete diesan, edo hildu leku falti esete deken, ez? Baskotan esaten da, etxeko bertzo sorti kantako aukeri emoten ez da bien gaizek ipintzen alegintzen garela. Bai. Oin. Bate daki, eta gero askotan ipintzen dozun gaizek ipintzen dozule, ba, lehenko enbepasa usan markineko saioen, ez? Ba, bueno, lehenko irurek edo pentsetan dut, tapa, norabide bardinen hartu bela. Ireki egizetan gai baten hori pasauleike? Bai, ez. Gau, ez que... Irek izan ipitzat asko entzulia gaitik egin dala, eh? Batez be. Bai. Batez be. Ze jo, zai bertza asko die, eh?
Eta neurri luzeko bertzuek eta bai, azkenen da, osea 18 bertso gai bean gainen eta gaina kartzelako ariketak normalen denbora asko irauten da, bertsolari etorrien behar da, gai jarri bertzaio, berriz beste bat etorri arte txo egin behar da eta normalen bai. Hoi da. Hombre, igual justu hau izango litzake hiru bertso tematika bardinen neurri bardinen kantaute neurtzea, bai, ese gai da gai, osea, libri neurri ze berabe. Ez dakit, moten dago, Baina, bueno, oire gai jartzaile taldeko erabaki izan. Bai, estilo kontu bat, bai, ez? Ter urtik asaldatzen doien kontu bat, bai, eta lehen alaitzek esan da, baina, persona pe asko jenda bien, ez? Bai, hombre, saiatzen gehiagia da, gai irekik izan arren, beti eotea helduleku bat edo zerbait, derri horre ipatu beharrekoa bertxotan, ba, hoxe, etxetik ekarritako edo zein bertxo kantatzeko aukeraik eman ez dezaten, baina, bueno. Pasauleik, bai. Ez que baina, pasauleik gai estu bat jarritare, eh? Bai, bertxolarik bertxoskolan eta bakarka entrenatzen nahi die gai mordo baten, eta guk gaiek gizartetik eta realitatetik eta gure ingurutik sortzen ditugu. Gai estu bat jarriek ez du, eta gertaulik bertxolari horrek aste hortan bertxoskolan gai horri beha ikantatu izana. Osa, arriskuei badau, lehendik. Bai. Ta gaina zer da etxetik ekartako bertxoa kantatzea, ja? Zenbat bukaera eta zenbat hitz joku ez die lehendik landutako. Ja. Bai, bai. Bueno, ba, denok bikote eta senide eta lagun arten bizigea eta pinaka kantatzen jartzen ditu bertsolarik. Orduan ikuste gauza nahiko logikoa dela. Hori bada gaurkotasun, hori bada. Bai, eske ez dakit. Hori askotan atera da gai hori, baina bai, lankide gateatzeie, ikaskidek, ez dakit, ba, bizitzan binaka nola eotegea, ba hortik ateratzen zaizu gaie. Bai, eta gero askotan be segun ze egoeratan gatsa delako kalibreti zer kanta balda den. Ez askotan igual topetan dozu rol bat, oso kantagarrez ja izen leikena, edo rol batetik oso erraza, baina beste rola zein dan, klaro, askotan edo politikoki zuzena dan rol batetik anteti, edo politiko zuzena ez dan rol batetik, eta gau, deskompensa bain leike. Orduan, bai, ustez askotan dela, errazago ikusten dalako aukera berdintasunen motiolako egoeretan. Gau, bikote baten, berez, segun zein dan egoeri ez, erraza izelik ebizetan defenditzie papela edo gauza barrizek esatia, baina joder, eske, ez dakit imaginetan dute egoera baten, baina kartzelero bat eta preso baten arteko elkarrizketa segun da ze egoeratan, ez? Sozialki dekone, claro, orduan esaten duzu, jode, ba, oso originala litzak, egual oso sorpresa harrapoko bertzularik, a ber, esatotun kartzelero papetik ante bionak. Igual oso ondo, ondo dute tamada, baina igual... Eta berak erranduna da, azkenian denak dugu hori da, ez? Edo badugu kuadrilla, edo badugu aitama, baditu banai arrebak, baditu lankideak, orduan normala da hori dena gaietan ateratzea, ez? Eta... Bai, esan, arraroago izango litzake bi irakaslea zaltzea sei aldiz. Hori da. Baina, segurazki publikoan dagoen irula ordenak bikotea izango du, eta orduan ba, gaietan ateitzea ere ez da, hainen arraroa. Zakit, bo, saiatu geha aurretik, emakume gizon, bereizketa hartan aurreko ariketetan bai, ba, bertsularin sexukin bat zetorrena planteatzea, ez? Ba, anai arrebak zeate, eo, aizpak zeate, anaiek zeate, olako aukerak pues, bertsularikin bat datorrena jarri, nola eta ez dion benetan gaiei zerbait aportatzen. Hoi aurreko txapelketetan egin gendun, aurten berdin nahi geha, eta bon, olako gozak kontutan hartzen nahi geha. Hombre, aurkezlea izaten da azkenean, bai jendearekin, entzulearekin, bai bertsolariekin, ba, bidea dena, ez? Bertsolariak zugan dute konfiantza guzti erran dezagun, kontrola eraman behar duzu, ez da bakarrik gaiak leitzea, gauza honitz daude horrazpian ba, kontrolatu behar dituzunak, ungin behar dituzunak, ez direnak ikusten, baino baten batek utxe egiten badu ba igual ikusten direnak. Orduan ba bueno, ongi prestatu behar da, ba, konfiantza eta agian ba zerbait ez baldin badakizu edo galdetzeko beldurra ez izan eta baino bai bere garrantzia badu, azkenean zuk zuk gidatzen duzu saio hori eta zure esku dago egin batean ez dena, claro. Bai, hor jende asko kezo pentsauko, baina bertsolarik askotan galdetzen due, bukatu deu? Osea, iruna bertso kantatu erditue, eta bai, indare hortan sartuta ez ditue kontatzen, o kontatzen ditue, baina dudatu jen, da, klar, zuko horrezin dezu dudaikin. Galdetzen baizue, erantzun behar diozu benetan dana. Eta kontatu behar dituzu aurretik, banan-banan, kantatu ala. Puntuka haidienen, beti galdetzen due. Eta ofiziotan haidienen askotan.